Sutondoan elekari, anitzetan kantari, sokliska tximistatxu batez gerizatzen zituzten borobil zuri hazi berriak. Imaginatzen dituen ondorioz, egunen bietan, olaren hegazpeko taula luzeko aire zorrotzean, gazna bakoitzaren inguratzen, gazitzen eta esku aur lerdenaz garbitzen, maiatz bukaerako haize karroindatuak lagun. Zati hau asterakoan mintzaldian ederki aritu zen antropologoaren solasek. Gauaren minean, gazna puska baten jateko gogoa piztu zidaten. Amaren sabeletik hartzainaren olako aixolberako bidean, euskaldunak zinezko kanibalak ginela errepikatzen nuen. Zer genuen gu hauren ninien horrela ahoa beteka klikatzeko? Denbora kontatu zitzaiguna, Freud gure artean egon bailitzan, batere maleziarik gabe segurki, gaznaren funtsean eramaten genituen transfer guztiak aztertuko zituzkeen, non etzen ura berdinki gazna sobera irentziz mutu geratuko. Kronosek baino ez zituen bere aur propioak irensten, eta Kronos zatarra gure aurka zegoen.